gutxitasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Oh
Jesus, eta eseri zenean, bere ikasleak inguratu zitzaizkion, eta berak onera erakusten zien, zorionekoak gogoz behartsu direnak, beren aduretan zeruetako erreinua, zorionekoak hotzanak, berak izango dirata lurraren jabe, zorionekoak negarra egiten dutenak, postuak izango baitira, zorionekoak zuzentasunaren gose eta egarri direnak, aseak izango baitira, zorionekoak errukitsuak, hauek iritsiko duteta errukian, zorionekoak bihotzez garbi direnak, hauek ikusiko duteta jagoikoa, zorionekoak bakekileak, jagoikoaren seme esango baizaie, zorionekoak zuzenagatik erasotuak, hauena data zeruetako erreinua, zorionekoak zuek bigatik, bilauka eta erasoka erabiltzen zaituztenean, eta gezurretan asmaalak zuentzat esaten dituztenean, poztu zaitezte eta baitu, haundia izango data zuen saria zeruetan, jaunak esana. Gizaki guztiok konpartitzen dugun helburua, eta egia da oso zaila dela zeo-ze argitzea denok konpartitu dezakeguna, baina denok konpartitzen dugun helburua, jagoikoak lakoak egin baigaitu, da zoriontsu izatea, zoriontasuna bilatzea, zoriontasuna lortzea. Hoixe da, gizaki guztiok munduko edozein bazterretakoak, edozein garaikoak, edozein pentsamondekoak, edozein erlijiotakoak erala ere, denok konpartitzen dugu helburu hori. Azken finean, egin gaituen jagoikoak gure animan zoriontasun irrika hori, zoriontasun desi hori jarri duelako. Eta zoriontasuna ez dezakegu modu individualean bakarra bilatu. Modu egoismoak kalte egiten digu gure benetan zoriontasuna bilatzeko ibilbideari. Gure zoriontasunerako ezinbestekoa dugu baita ere gure ingurukoak ongi egon daitezela. Behar dugu haiek ere zoriontasun hori transmititzen saiatzea. Halako giro justoa, giro ona, behar bezalakoa gure inguruan edukitzea, benetako zoriontasunak lortuak izateko. Azken finean, gizaki sozialak baiera eta beste premia ere badaukagu. Horregatik, mundu honetan halako giro ona sortzen duen jendeak bere inguruan dene laguntzen digute zoriontsuago, hobekiago bizitzen. Gaur, Joxenien desberitzea tokatu zaigu hemen goizutan. Hilabete batzutan gaixorik egon ondoren, azken arnasa eman du. Berak ere, halako giro utzi du zuengan guztiongan, berarekin egon zeratenekin, maitasun, giro on, eta orotzapen eder asko, ikaragarri balio dutenak, eta beti bihotzean eraman behar ditugunak. Eta zoriontasun ibilbide honetan, badago gauz bat, lehengo filosofo zarrek esaten zutena, mundu honetan ezinezkoa dela erabateko zoriontasuna lortzea. Beti badagoelako faktorere bat, zoriontasun hori nola baitere iluntzen duena, oztopatzen duena. Eta horregatik badakigu Jesusek erakutsita, berak erakutsita izan digu zoriontasun bide bat mundu honetarako ere, gaurko evangelioetan entzun dugun bezala, Jesusek egindako gomendioak zoriontsu bizitzeko izan da saia gaitezela gogoz
zoriontasunaren gose eta egarri izaten, errukitsuak izaten, bihotz garbiak eta bakegileak. Hoxe izan da Jesusek erakutsitako gauzarik importanteenetako bat, bera mundu honetan egon zelarik. Baina, badakigu ere, alde batetik, gure mundu honetako ibilbidea mugatua dela. Ez dela betikoa, eta bestetik ere, mugatua izatearekin batera denbora, baita ere mugatua da, ez dezakegulako erabateko zoriontasun hori lortu. Beste munduan ordea ezberdina da. Jesusek erakutsi digu gauzarik printzipalena bezala, jakoikoaren ezaugarririk nagusiena bezala, jakoikoa ona eta errukitsua dela, eta bere borondatea dela guri zoriontasun erabateko hori ematea. Horregatik, fedez, hoixe da, espero deguna, gure jakoiko onak egin gaituen jakoikoak, maite gaituen jakoikoak, errukitsuaren jakoikoak gure Josek diren goiko zeru hartan hartuko duela. Bere mundu hotako ibilbide guztia kontuetan hartuta, bere lanak, berak egitako favore guztiak inguruan sortutako giroa hoietenak estimatuz. Eta gure esperantza jakoiko honorrek emango diola betiko atsedena eta betiko zoriona. Hoxe da, bihotzetik eskatzen dioguna, fedez eta itxaropenez, jakinda gure jakoikoak entzuten dituela, gogotsu gure otoitzak. Berak hartu dezala, Jose diren gure senidea, goiko zeru hartan. Han atsedena eta zoriona izan ditzan, eta handik gure alde egin dezan. Entzun nahi da bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren
bitartez. Jainko guztizona, Jose Miguel zure zerbitzariaren salbamenerako eskaintzen dizugu oparion, eta ausbez eskatzen zure semea salbatzaile etortu duenak epaile errukitzu arki dezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Santu jangoiko alguztidu betiereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, gu guztiok betirako hilez gaitezen. Gehiago oraindik bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, haingenu taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dut da.
santutasun guztiaren iturri. Santu egizkiztu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzen zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez agitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaniz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztio kontatik, hau nere odolaren kaniza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere odola. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apainik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco Breita Santuarekin, Francisco gure hartzaiarekin, bere laguntzak Juan Antonioarekin, eta elizkizan guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izeketxara berean nadaren gure semideak, Jose Miguel eta gure eldako guztiak. Arentzat, zeure horpegaren, ahakita. Apostolu Santuekin, San Miguelekin, eta gizarte guztietan zure eskune izan dira Santuekin. Haiekin batean bere ez da izan. Jesu Kristo zure semearen bitartez.
betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esana da apostoluei bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea.
izan, Iobak nahi genion kantatu kanta bat. Osabak seka barik entzun bino, denak, behin gehiagotan lokara zigin zen, bere besotan, eta nik uste bere begia eta ere bazitela bat partia behitzera. Eta ekaso guztiak egin lokantara bat dut dut.
Jainko guztiona, zuri otoitz egiten dizugu, mundu hontatik joan zaigun, Jose Miguel zure sarbitzailearentzat. Sakrifizioen bidez garbiturik eta pekaturik askaturik, irits dezala piztueraren betiko zoriona, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta orain leo batek bertsoa kantatuko dio. So